Jaitziber Alonso, ilustratzailea. Mercedes Maroto Baler, zientzialaria. Verónica Domingo, margolaria. Onintza Enbeita, bertsolaria. Araitz eta Maida, kitilari eta pandero jolea. Aitana eta Paula Etxebarria, aktoreak eta bezlariak. Dora Salazar, eskultorea. Nerea Onaindia, atletikeko kapitaina. Maria Jesus Esteban Galarzo, matematikaria. Marta Macho, matematikaria. Usue Alberdi, idazlea. Arrate Egaña, idazlea. Jazone Osoro, idazlea. Maialen Ujambio, bertsolaria. Leire Salaberria, ilustratzailea. Irma Sara, musikagilea, orkesta zuzendaria. Itziar Aretxaga, astrofizikaria. Idaia Alia, zinemagilea. Carmele Jaio, idazlea. Maria Luisa Ozaita, musikagilea. Lara Izagirre, zinemagilea. Oiane Perea, bertsolaria. Izaskun Zubizarreta, eskiatzailea. Virginia Berazategi, triatleta. Estibali Jardón, ilustratzailea. Lucia Lagala, dantzailea. Aizpea Goenaga, zinemagilea. Yolanda Arrieta, idazlea eta ipun kontalaria. Alaina Agirre, idazlea.